Algunos la uno que vengo de vuelta, digo si soy acerta ese juego de Now. MacPixel es en el juego Ada. Duela, demora asco sagutu nuela, ya. Tan hecho lekin egia esatiko, tan hecho que hay zuen MacLebrer. Baguk, yo se gantxeko egingo dugu. Ez dakit, ikusiko dugu ya izenen baten okurtitzen zaigun. Orduan, bueno, egingo dut, joder, sartu deko dan musika itxoen, ezin dut, Alto egi badago, eso da. Hau da, kendu zuñoa ez, barri bez. Bueno, orduan, hemen hau egin dut, maia hona egingo dut berri zuek ikusteko, bale? Musika da itxelakoa, jokonen musika da itxelakoa. Algarz, bale. Venga, orduan, aziko gara. Tuku, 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 tuku. Hau da, lehenen honetan da, hau, hartu hau, eta onatxera. Orduan, jaten du. Horko zeo zerbe goiek eta ala, aldenen jena. Holan, holakoa da joko ostea da. Egun holako benetan. Ah, ah, tututa. Eta honetan, hemen. Ah, ah. Egiten ari nahi zau, lehenengo pantalla zuek. Zuek berrez ikuste, oza, zuek jakiteko, Besterik ez. Eta gero hortik aurra ez dakit zer egin behar den. Hemen nago kontenbora kontelatzen, bade eusen. Ah, ah, ah. Honekin, hemen ez badut sartu gogoratzen. Holan zen. Hori da, primeran. Eta, honetan. Uztut, hori simple, como, hau. Uste dute. Bai, justo. Hau, esate dizuet hau, justu hau ikbostak egin ditu dara, zeirak. Baina, bueno, lasai. Hau da zuek ikusteko, nire tipo ahoro, estika josten izkio. Nire hor, deko dertzak, eta ala. Ah, ah, plof, bomba kanpora. Ah, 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 arain eskola, ah, ah. Venga, guazen. Hortzen dugu hemen, eta ben klikatu. Eta listo. Lehenengo boss nivelak egina. Hain errezak dira lehenengo boss nivelak, ez dira desertarako. Edo hori datoste, ja. Zergatik. Ba, ikusi dituzu ezta, ez dut berriz egingo. Orduan, back. Eta ikusi dituzu nes, honen hasiko naiz urrengoarekin. Dela, hau. Zer de montre? Chapter 1, round 2. Boomer, boomer. Ha! MacPixel. MacGyver, MacLebrer, Mac... A ver... Ea zain nerbenz duen hemen. Kunjaia... Pa... Disko estu... Arz agarratuko dugu... Eta... Ups... Buztut ez etz... Pum... En fin... Vale... A ver hemen, eskina... Artuko dugu hau eta tipoari. Venga, plof. Ez? Hemen? Au! Ahi ba. Zer izan da hori? A ver, igerilekoa. Ez? Oneri, ala, bigarra. What? Zezentxo izan du hori! Ah, ea ba... Urrengokoa. Bara, izango da bomba. Ups. Bai, bomba zen. Egazkina. Ah, el MacPixel lagun. Ah, bazen ora? Bai, hombre. Horatzen dut zeu zer hor bobo atomikoarekin, baina ez dut horatzen agetan zen. What? Zer izan da hori? Venga, hombre, ahi ba dios.
A ver, venga, hau, dizkosturekin berriz. Bati poneri joko diogu. Aha! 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 Ez, poneri. Txatxan! Bale, badeko gu nor daukan bomba. Gutxienez aurrera egin dugu. A ver, honetan, A ver, hau. Ups. Vale, bakiko honen dago bomban beste honetan ere. Hemen, igerilekua. A ver, neska. A ver, mutilla. Ba, hau, neskari. What? Me quito son dos chats de nuevo en ahora. Vaya hombre. Uf, a ver. Uy, se ha dado. Te por ahí mango yo. ¿Ves? Amen. Oh, caca. Cachis. Ba, bez? Atakatuta, eh? Haseko gara horren ja... Atakoekin, txarto, txarto, txarto. A ver, hemen? Aha. Bai, hombre. A ver, va, se agarra Tipori. Vaya hombre. Ahorrar ahí tú, baña. Au, amén. Yeah. Ha! Ha! Urrengokoa. Ah! Beitu? Vaya, hombre. Pa, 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 pa. Eta bomba hor zegoenez. Ah, ba, ez. Me cago en la puta. A ver, hau. Benetan. A ver, a ver, a ver, a ver, eh? Au, ezin da izan egin zaila. Zer guaz entzurik, tío? Ai, ba, ikusten ere izaret, eh? A ver, hemen dizkoztu. Tuko du gau, tipo neri. Ez dakit ja zer. Ez? Menik zeu zer? Tipo ari emango dio, ez que ez dakit. Aldatzen dio eta orain zer, eta den pum. Ari gerilekoa, pentsa dezagun. Ja! Tipoa. Ez, billetea maleta. Vale, listo. Tan. Ole, ole, ole. Venga, ebazkina. Zatxan gaudela. Au.
eta oneri. Toma, toma, ule. Bueno, jakin ezazuen animali bat ere ez estera izan martzatuta joko honetan jolazten ari garen bitartean. Hori oso datu, beti oso datu importantea da. Eta daramagu hemen... ez dakit. Lol. A ver, falta zaigu disko estu, egazkina eta hori. A ver, lortzen dugun, eh? A ver, diskoa. Lol. Lol, benetan? Orduan, hau, hemen. Primeran. A ver. Baina ez. Holanez! Ai! Ah, bagarrik hori falta zaigu. Primeran. Ez. Nola izan daiteke? Ez dut gogoratzen, benetan ez dut gogoratzen. Nago oraintxe bertan nago. Txuri. Mendik ez, mendik ez, Az. Bum. Nola zena hau. Ez. Era baten bat egon behar da, baina ez dut gogoratzen. Ez dut benetan ez dudala gogoratzen. Zerua. Zasua. No, ez. Era bat edo, beste egun modu egiteko, eta ez zaitu okurritzen nola. A ver. Vale, torain ona. Hori da, listo? Que bueno! Eko esta zeako txorradak diren batxutan. Vale, primera. Vale, venga, urrangokoa, zaratik ez. Ha! Ta! Ha! Ha! Don't your means, venga. Apa, me pixel. Coffee. Vale, kafetegi bat. Oso, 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 lan? Beitu. Ah, bai, hombre. Vale, igo gaiua. Baia. Ah, utzen ez pertsona da, zelatu du. Ui. We all live in the yellow submarine, ha ha! A ver, hemenik. ¡Torpedo bar! ¡Ah! ¡Yeah! Koba zuloa. Gaz?
Oh, yeah! Vale, al mi arma tipo A. Vale, al mi arma Leyotic. Yeah! Se una nice. Ah, bonus round. Venga, McPixel! Ba... Onere emango diote ostikoa. Bai, hombre. Ez dut bonus pantalla ez dut usatzen zer... Zer zeran funtzionatzen duen, benetan. Ups. Ez dut, trintxera onditu dugu garen txabertan. Bale, kafetegia. Kafea. Vaya, hombre. Vaya, hombre. Pentsa dezagun ondo, Hau, hau giro falta zizke bakarri. Eta bomba, Yes, sir! As you wish. Vaya, hombre. ¡Dame la puta! Magpi, yeah. Pa, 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 pa. Extintorea. Mendic. Tof. Yeah. Aire, trintxerarena, kaskoa, tipoa. Bale, bez. Ikusten duzu ez edako logika daukan, hor? Apai, venga, kafetegia falta segula bakarrik. Vale, au. Es, atea. Au, tipo. Toma. Yeah. Eta bonus. Oh, ve ya. Bonus round. Ha. Se inverdut. Venga, hombre. Ze hostiaz! Bueno, ba, ez dut hemen un... Ez dut hemen un... Statics. Bueno, ez dut hemen utxiko dugula, momentuz, bale? Lehenengo kapitula jamaitu dugu. Guztuko esan behar duzuen, badak esan behar duzuen, eta besterik gabe. Urrengo ratela, unok agur!